Gernikako jaialai pilotalekutik, gau on dizuela zesta zaleok, zer moduz gara? Bueno, ba, astelen asko izan dira, baina gaurko hau izango dugu, azken asteleena, ja, finala geratuko zaigu gaurkoaren ondoren, igande guerdian izango dena. Gaur, hirugarren eta laugarren postuak jokoan, Johan eta López, finalaren ateetan geratu zen bikotea, Olaranen eta Del Rioren kontra. Ibon Aldazabal, gabon. Gabon, Xavier. Bueno, gaur, hirugarren eta laugarren postuen leia honetan, uste izatekoa da, presio eta tensio txikiagoarekin jokatuko dutela, behar bada alaiago ere bai, Olaranek bereziki. Bai, ez, azken batean gaur nik ustot, espektakulu botateko ba, esperantziaz etorri zela, Olaranei beti guztetako Gernike bemodoko jentian aurrin eta apur bat espektakulu emotie, da nik usteot gaurko honetan tanto politxik ikusiko dule. Lengoan hori pixka bat falta izan zitzaion, ez da? Errematerako garaian, uzkur xamar ibili zen, ja berandu egi izan zen arte. Bai, ez, nik ustot euren taktikiz izan, Ibarluzei atakie, da Ibarluzei atakie hori eukien buruen, aritzei kendu pelotie, baina ioneko zondo eutzi ban, eta orduan ba hori ikusitxe, ba, bai, gulapur bate atakerako jokue, edo joko tantuek amaitzeko hori bide hartu, baina bueno, ez den urtean, eta aritz eta ion finale da. Eta hirugarren eta laugarren postuetako partidarekin konformatu behar, Ane Murua Mendiaraz, gabon! Gabon bikote, gabon ikusentzuleok. Ba, egia da ez dela gauza bera hirugarren edo laugarren izatea, hirugarren koska horretara igotzen saiatuko dira gaur bi bikoteak, eta aurretik eurekin egon gara hasi aurretik beroketetan ari zirela eta esan digute espektakulu emateko prest daudela, lasai datozela eta saiatuko direla kantxan dena emate. Hala izan dadila, txapelketa azken txampan sartua da. Gernikako jaialai pilotalekuan. Hirugarren postua beraz jokoan. Alde batetik Johan eta López, bestetik Olaran eta Del Rio. Estatistikek datu hauek utzi dizkigute orain arte. 10:30 partidako batak eginak oso gertu bestea 10. Galdutakoak 6,8, 5,3. Partidako 103 pilotaka da jo ditu Johanek. 90 pasatxo. Olaranek, atzelariek berriz, Imanolek, 6 pasatxo egin ditu. Partidako 7:30 Del Riok, galduak, 4 batak, 6 pasatxo besteak. Pilotakadak, lanak ondo banatu dituzte batzuek zein besteek. 106 Lópezek, partidako horragoak izan dira hauenak, baina aurrelariekin lanak ondo parekatuta. Beno, eta penarekin izango dira noski batzuk eta besteak, finalerdietan irabazi ezin izanaren penarekin. Baina Lópezek bere jokoa eta bere maila aldarrikatu du, Bai. Oso itxura ona eman du. Bai, bai. Beste edizioren batean, baina hobea. Bai, bai. Egiz izan erakutzi dau, final aurreko ebe tanto bagaitxik, justu-justuen galdu ben. Gainera, bigarren setien, final aurreko horretako, bigarren setien, erakustaldi zen moan, beran joku bat aten badau, bere partidue bere jokora eruten badau, oso gatsa dala beraie aurre itxi eta beraie nahuz itxi, eta erakutzi ban, eta gaurko honetan be, nik uste bat ikusiko gule, Imanol hon bat. Beteranoa, urtetan aurrera, baina oraindik ere, atzeko kuadroetan punta-puntan. Bai, gaur egun inbe ente egitxik emotetza lepue Imanolei, oso egitxik. Hemen duzue Johan Sorozabal. Lapur ditik dator, lehen nabiziko aldiz jokatu alizan du. Lehiak eta garrantzitsu honetan. Eta egun denak ez ditu honek ere zuzenak eta distiratsuak izan, baina erakutsi du etorkizunean pilotaririk, zestalaririk onenetako bat izan daitekeen. Bai, hori xe. Eta Imanol López.
Zumaiarra. Urte asko atzeko kuadroetan nagusi edo nagusietako bat izaten, beste batzuekin batera. Nahi baldin moduzu ez, zenbait urtetan, baina oraindik ere hemen jarraitzen du. Jan Olaran txapoketaren hasiera galdu egin zuen, artean ere sendagiririk ez baitzuen lesioaren ondoren. Baina itzuli eta, bueno, lau oberenetan sartzeko modua egin dute behintzat. Baitz eta finalerdigan oso ongi jokatu ez. Eta Julen del Rio gasteiztarra eskuma altsuaren jabe erakutsi du hori. Ea gaur kontraste handiko partida honetan atzeko kuadroetan zein nagusitzen den hori ere ikusteko izango da. Bueno, kontrastea aurrean eta atzean, ez dute elkarren antzik ezertan. Ez zei izan batzien Julen dekogu, eskumetixe, eskuma moteretzuko, eta Imanol ba RBS darra dukena, RBS eskumpatzi guztetakona, eta aurrien ba Johan oso inderraskoko pelota bise, gainera alegrie, tantu bukatze guztakona, eta purba joku mobitzie, eta Olaran ba egu laurrela isitatik defentzako jokoike ba importantiena edo ontsuena daukena, ez? Orduan ba modalitate edo era desberdineko pelotari asko duko hauz, eta horrek ba politxe motetza, ez? Ikustie gauza bardine barik, bakotxa bere joku bat aten, eta politxe zen. Igande guerdian izango da txapelketa honetako, lehiak eta honetako azken norgehiagoka final handia zuzen zuzenean ikusi ahal izango duzue. Goikoetxea eta Lekerika Erkiagaren eta Ibarluzearen aurka. Eta gaur podiumeko azken koska hori jokoan. Ea, hirugarren posturako borrokak zer da maigun. Sakea ikusi duzuen moduan Johani egokitu zaio. Hautaketan dihardu. Diarriztarrak. Era atrás, no quiere pelear. Te lo digo. No, ya lo sé. Venga, ¿eh? Bueno, humoreko Olaran. Tengo una bolada batean zakartuta ibili zen, baina berez mutiko gozoa da oso. Bai, alegria da ta. Ketik gente asko gustetako, ketiken saletu asko daukez, hori erakusten da ben ba inderra eta beti sakera beti korrike jutena eta hori bizitzasunen jentiai asko gustatuko. Da, posgarri xe da, Olaran gueltan ikusti, onio barri muartze fungo da, onio lesinioia ba guztize rekuperetako da, baina bueno, datorren temporaldiako, ba udako ondik usto ja Olaranik onena ikusiko gula. Asi da partida. Luzegi. Arraskoaren gania izango zen. Gehienez bost pasa egin ditzakete eta lehen bizikoan ez du behar bezala neurtu zazpiko arrastoa. Soro Zabalek bigarren sakea. Jose, ben un poco. Tu bien, Johan. Libre, Julen. No Euskaire. Rebotea Eraman Olaranek. Johan. Azpiazpitik. Ben. Eutsi del Riok. Boi. Porta. Solo. Mozteko esan dio, bai, ederki moztu ere, baina. Aire. Ederki Olaran defentsan. Dos. Aire. Ben, arriba. Hankaz eta kokapen ez eta sekulako. Boi. Defentsa du. Frantziarrak, ara! Hor, ez du, ondo gelditu non bait, eta leurtitzen hasi denean lurrera joan zaio, batere kontroli gabe, eta arriskutsua. Bai. Beira.
hemen txeguzue. Jauzi egin zaio eta eskapatxoa. Bos! Jose! Ez zuen urruti, lauko arrastoa. Dudan, onda. Bai, epailea bera ere dudan ikusi dugu, bai. Aire! Atzera olaranek, ondo Imanol. Ire, boi, zino! Venga, bien! Gua! No. Dos. Jo. Un pagoran bikain. Venga, aire. Dime. Aire, si no. Dos, busca aire. Erreboterako utzi dute, olaran goxo goxo jaso bila doa. Baina etzen erraza. Es. Aurrean botea egin eta. Sartu, agindu di olaran, bai ongi sartu ere. Johan, atzera. Pero poco. Tu! Bien. Ederki. No! Ya los dos, eh? Ahí, los dos! Aire! Los dos, eh? Ah! Voy! Hortzi, bederatzi terditik. Aire, gaiure, da bota! Imanol, dos. Amaika terditik. No, gotua! Indartxu. Voy! Del Río. Bien, no. Atzera Julene. Ondo. Oi. Ondo Julene, ondo. Dos. Solo. Bostu. Eta tanto. Tanto una jokatu du, aste izan. Bai, bai, da esan bida Julen egiz izan, azpen daldixen oso maia honi da biela, eh? Udan be, maia darra joatu dau, txapelketa peira ziotxu, eta interzediz honetan be, egonda partidon bat edo beste, bera izen dala honena laukote lauretatik. Eta egiz izan, ja deporatxu da bil, ba, honenen maiatik oso oso urbil dauela, maia bardinien espada. Tanto gona jokatu du, baina alere, errazeldu da, eskubetorazte jo, sartzeko pilota. Sartzeko esan bai. Beste pilota baten bila. Jan eta Julen. Bai, eta danape, nik ustot ikuskizunai begire dauzela pelotari xepese, Imanolek eta Johan Epeba honen kontra normali ema pelota bajotxu hau edo atako atateko izango zinen. Kasu honetan, Europe pelotiepe toki eukidau eta olaranek eta be, nahiko pelota bizire joda bela usteot, así que espetakulu ahi begire daz. Ben, ben! Amarretik López. Busca aire! Aire! Libre Jure! Zera Johanek! Busca aire! Aire, tua! Tua! Tu! Barrura! Arriba! Ez tu engainatu eta eskura eman dio. Orain errebote zaila, ondo. Olaran! Erdi erdira, salduta geratu da gero. Eta Johanek estimatu du aurkariak egindako oparia. Bi eta bat, horiak aurretik. Bai, engainetan, enteu dau. Baina hor zabalera esposun dugotaten, zeure buru esaltzezu guztiz da, kasu honetan harri gatu da. Janek preso atrapa dau eta asko arrezko barik tanto. Zabalera zuzenen jotzen Goikoetxea da, espezialista ondia. Bai. Adia dura eta zoiztasuna eta askotan tu! Lortzen du tantoa horretan saiatzen denean, baina arrezko hori badu. Erdian utzizkero, gero norbera salduta geratzen da. Jo, pilota zaila zeinen erraz sartu duen punpalaster. Errebotea olaranek Johan! Atzera! Kora! Belrioren errebotea zuzenean gora, hiru eta bat aurretik dira hori. Gaur ere armaiak beterik. Erantzun txundigarria eman dute zaleek.
lehen da biziko edizioan ez ziren garai errazak, badakizue, ikusle mugat eta gehienezko kopuru bat, eta baina sumatu zen bazegoela hor giro berezi bat. Bai, bai, bai. Irrika berezi bat bazegoela, eta orduan ere egunetik egunera erantzun hobea eman zuten zaleek, eta aurtengoa solo ez sinestekoa izaten ari da. Ez da heldu Olaranen errebote hau ez dio aski indarreman, lau eta bat. Horratx. Bai, neko behin gatuako da hori zai eukidego. Johanen sakea. Amarreta laurdenean jagia. Ondo gurutzatua. Tu! Bien! No! Epakot. Ies egizan ere lanak izan ditu. Jaso Olaranek. Johan! Jan! Hau, gora! Errebeskada indartsua. Bikote. Zure egin du eta gora alde egin dio aurrera ne. Xabi Barandika, Gabon. Apa, Gabon. Zer modu zaude? Ondo, betzen. Ja sei erantza noa, operazinotik. Ja badarate hilebete edo kantzan, así que ja azkenengo fazien esango. Zer modu zoaz kantxako sai horiek? Bueno, niño, bakarri nabil ensaietan edo beste lagun bategaz. Da, bueno, ja gogoakaz ja lauko ensaio bat desenti itxeko eta ja hori monoak entzen baten ja laugaz. Winter honetan zenbat sufritu duzu kanpotik? Hasik eran gazko. Baina, bueno, gero eta txapelketik gero eta aurrera guau, ba, bastante ondo gonaz, da nik ustote ba, dan olez, ba, disfrutetan, za. Lau eta bi momentu zoriak ditugu aurretik markagailoan, orain arte ikusitakoarekin Xabi ze itxura hartzen diozu? Bueno, nik ustote Johan López txapelketako favorito izen diela bizia hasik eratik, eta nik ustote aur, ba, hori papelaingo da bela, da nik ustote aurrentzako izango dela partidua. Eta galdera are zailago batekin amaituko dut, iganderako ze pronostiko? Ba, txapelketa hasikeratik esan duan goiko leke txapeldunek, así que bardin segituko. Eskerrik asko, Xabi. Eskerrik asko zuberi. Xabi Barandika. Behar bada bere kirol bizitzako unerik gozoenean zegoenean izan zuen lesioa. Bai, bai. Eta, bueno, lesio larria, errekuperazio luzea, bere esku dagoen dendena egin du errekuperazioa. Bueno, epeak laburtzeko baino gehiago errekuperazioa benetakoa izan da. Eta egiten ari da oraindik ere bere esku dagoen guztia eta kantxako entramentuak eta egiten ari dela bagenekien eta esan digu ja oraindik bibitarakorik eta ez, baina horretarako irrikaz gernikarra. Ondo moztua izan da Olaranen hau, eta ez zin izan dio erantzun Lópezek. Hiru eta bost. Eta gero seinale ona, badatoz, Olaran ja bueltau da kantxeta Jon Zabala, badabil, zaietan, abe, ja brepe oso lezino gogor batetik, badator gitxike, Barandika be bai, así que datorren udarako ba horrek hirurek bat isixe batera jausi sile ba hirure bueltakoiko eguneko unien eta partido garrak aurretik. Bola da beltza izan zen benetan, bai. Hiru lesio larri bata bestearen segidan. Baina beste alderdia ere laster. Hirurak kantxetan izango ditugu. Epe oso laburrean. Gora joan zaio. Johan Sorozabali. Bi galdutako ditu. Biak gora joanak bata. Errebotean joan zaio gora, errebeska da, orain berriz. Hor txuzu, ezker horman. Partida berdintzeko aukera. Beltzez diar duen bikotearen zat. Aide solo. Ven conmigo, habla. Tú. No sé.
Voy. Tranquilo, tranquilo. Ondo López. Uyayan. Jartzera joan da. Venga, chula. Va, voy, voy. Atzera olaranek. No. Bila orain ez. No. No sé. Aide, solo. Imano López. Va. No. No sé. Aide. Aire, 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 si no. Tuya, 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 tuya. Era bat. Sabe, está bien, está bien. Pilota cada Saski mukurra zukitu besterekin zein izan du egin. Vamos, Johan, no errores, eh. Del Río. 6 no, eta 4. Arkatsak saiesten saiatu behar dutela esan dio Johan. Hemen duzu. Era bat bazterrari itsasita jarri du pilota. Bai, olaranek eskatuta, baina estuan asko dutzen horrek ez da berun velocidade handi diketa. Sakia luze luze. Vamos campeón. Eta del Río ezin. Zazpi eta lau. Zeren duzu. Espero baino gehiago entzaio, eh? Bai, pixka goratxua eta eskerre dut zitzat ez da gure. Espero malekure funda urbaleko eskan partu dut. Johan. Venga, los dos. Oi, tú ya tranquilo. Tú, solo, solo, lasai. Ya Ichi Lópezek. Igual, los dos. Olara ni tanto asartzeko hori baino. Doitasun edo abiadura handiagoko errematea behar du. Dime. Jan. Aie, solo, solo. Eutxi, Imanolek. Tento, oi. Jose. Bederatzi terditik del Río, erra, erra. Ondo, Imanol. Venga, Jan. Pumpa goran, Jan. Esku eskura eman dio, Johani. Eta honek, txitsaka, jaso. Tanto, Eta, ez zorda, horda, López. Aukerakoa. Epa. Eta txoste egin du pilotak. Bai, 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 bai. Horrekaz. Estela hor ere bazirudien, eskura, joango zintzai hola baina. Bai. Txoste egin du pilotak eta ezinezko izan da, bataren zat, zein bestearen zat, heldu dira. Lehen da biziko jokoko eten aldira. Bana, joan dira, gero lau eta bat, bost eta bi, zazpi eta lau, zortzi eta lau neonetan. Anek ea norra rapatu duen. Xabier Berehala rapatuko ditugu. Bera etorri gara lehenbizi euren arteko elkarrizketa entzutera. Ez dakit zer esango te dioten elkarri Johanek eta Lopezekun honetan. Aldageletako arte onduan behar dute. Aldageletako korridorean. Ba, aldagela barrura sartu direnez, Xabier, beste protagonista batzuen bila joango gara. Minutu bat behar dugu. Ederki. Olaranek bi egindako ditu, biak moztuta, galdutakorik ez. Johanek hiru egindako, sakez bat, bi paretaz beste bat, eta txitsakean hirugarrena. Galduak bi. Xabier, bai, aurrera. Gu presgara nahi duzuenez. Aurrera, aurrera. David Diego eta Elena Lorenzo ditut aldamenean. Hola pareja, Gabón, buenas noches. Hola, buenas noches, Gabón. Venís desde Vigo, si no me equivoco. Sí, hemos venido desde Vigo, desde Galicia, para, bueno, para ver el High Alay. ¿Y cómo es eso? Bueno, tenemos unos amigos que viven aquí en Mendata y, bueno, pues nos han enganchado al High Alay. ¿No es la primera vez que venís aquí a Guernica? No, estuvimos... Bueno, a Guernica ya hemos estado alguna vez más, pero al High Alay estuvimos ya el año pasado, en una la semifinal que jugó Goico contra Leque. Y bueno, la verdad es que nos enganchamos. Yo me enganché mucho con Leque y Elena se enganchó mucho con Goico. Y veníamos este año con ganas de verlos jugar, pero bueno, no ha podido ser. Y ya para la final nos hemos enterado que han ganado, que están en la final, que juegan juntos este año, pero ya no va a ser posible poder verlos. ¿Seguís el campeonato? Con las dificultades a veces de que, bueno, que estamos en Galicia, pero sí, tratamos de seguir la competición en la medida de las posibilidades.
Y hoy lo estáis disfrutando. Sí, mucho, la verdad es que es apasionante, está muy bien. Pues a seguir disfrutando, muchísimas gracias. Muchas gracias. Gracias. Carricasco. Bigotik etorriak alajainak, Bilbotik pentsatu honek hasiera. Bigotik, Javier, Bigo ondoan dagoen herri txiki batetik. Eta esan digute urteroko zita dela, ez dutela galtzen. Eta pena dela, ba, euren bikotea urten gainera elkarrekin jokatzen ari direna, ezin ikusi zana. Datorren urter arte, itxaron beharko dute, baina Goiko ez dute, kantxan berrire ikusiko. Hori da, Goiko. Esterik ez dute izango ez, aukera bakarra izango dugu. Iñaki Goiko etxearen... Joko asko zatzeko datorren igandeko hori. Atrap! Ega, kampeon, buskale! 2000 sarrera. Besterik ez, hemen fisikaren legen kontra ezin daiteke ez erregin, eta segurtasun neurrien kontra ere ez, eta dagoen lekua dago, baina Euskal Telebistaren bitartez, zuzen-zuzenean ikusi ahal izango duzue. Domeka eguerdiko partida handi hori. Goiko etxearen azken norgehiagoka izango da. Lekerekin jokatuko du neguko lehiaketaren finala. Erkiagaren. Eta Ibarluzearen aurka. Aire, los dos, goi! Bai, da, ez dakigu, ze, pasakoan Domekan ez da, baina gidoirik honen inbe, ez iban erretiro leko eta momento hobi hauen aukeratu. Winter Serieseko final baten, norbe erretiru izeti, gainera izendan pelotarixe, zer nolako gigantia izendan, eta ondi opedan, baina, bueno, zelako posgarrixe ikusti bera, era horretako erretiro baten. Zoragarria izan daiteke, igandeko hori, itxaropen horrekin, bueno, unki garria, dudari gabe izango da, Goiko azken aldiz, ikusiko dugula jakitea eta ark daukan garaiten zerrendarekin eta oso zaila izango da historian beste inork horrelakorik lortzea. Oso, zinezkotik urbilekoa. Bai. Baina, bueno, aukera bat geratzen zaigu. Bertatik bertara ikusteko aukera. 2000 lagunek izango dute, gainerako telebistaz ikusi ahal izango duzue. Olaranen niakoa, tanto bost eta bederatzi. Bost, ben un poco. Ima. Ento, Jan. Aire. Aire. Bost, tu. Ara, jartzera joan da, bote aurrean egin eraztera joan da. Julen, batera indarri gabe, zikoan pilota hori, eta hori egin zaio. Ondo ipinitxo, onda berabe, neko eskuin eukido, baina ez dago, geratzerik euki. Nimen duzu, eh? Aitxur uste hitza apur bat esate duen. Apur bat eskuturrego gorsamarra euki dugu eta zestien formi hartu da montun patin hau labandu eta kanpora. Ento! Aire! Venga, kampeon! Aire, zoro! López! Amaikatik, eskuma! Hoi! Ondo jarria! Baina... Bikain erantzun dio, del Riok. Johanen errebotea, barrura indarrean. Pumpagoran osongi. Aide, zoro! Habla, eh? López. Galante! Aide! Venga! Beste inako bat. Hau txapapera joan zaio. Deno garrapatu gaitu ustekabean. Johan lehenbiziko. Baina, orain goan ez du helbururik lortu. Baina, bueno, ikusten da gaur beste naturaltasun edo beste alaitasun batekin jokatzen ari dela. Bai, bera artista bada, mota horretako jokaldixek egiten, peloti hartu eta segiduen bota, eta jokoskampo topau aurkarixe, eta politxe da, mota horretako olaren ikustia. Luzegi! Hirugarrena! Ez da sartzaile handia olaran, baina azken zatira soberakin handirik gabe helduko da. Miarriztarra. Badoa, Sorozabal. Da, los dos, eh? Dos, tu! Bien! Do. Kale! Ja.
Puntalazter, Erki López, moztu. Venga. Olaranek sartu eta atzeratu. Los dos. Bila doa. Atzera berriz ere. Erki, kumpagoran. Zolo, zolo. Eman dio, eman dio. Jaso. Aire. Johanek, Olaran, atzera berriz ere. Zolo, zolo. Los dos. Ongi López. Estoy. Jan. Kitxakaren bila, luzegi. Tanto era bat mendian hartuta daukate, baina... Del Rio, zazpitik eskuinez! Zoro, eta honek bai. Honek ondo neurtu du. Gernikako Jai Alai pilotaleku haundionen luzera. Uiti beran, hausitu dira tanto honetan. Bai. Beltzak. Bai, baina azken kostau amaitzie, da bestiek erunda, askotan horretan nik usteten da apur bat utz bat eitxe edo aukerak eta txar bat eitxe tantu erdin edo gezunin azkenien bestientzako, da azken baten hor oixaitxe importantia defentsa zorizunin beha jarraitxu tantu da ben, gala segiduz edo zen momentutan esku-eskuko peloti edo jauzileikako edo zer pasatikea. Jan! Meg! Aide! Aide! Los dos! Aire, Jan, aire! Enorme! Gua! Barruan! Indarrean Johanen errebotea eta tanto. Handia eman dio hemen. Bai, bai. Mia! Oso. Eso biziak ditu. Venga. Konzentral sak, eh? Eta abiaduraren bitartez egindako tantoa izan da hori. Bai, da gaine dauke postura bat, bere gorputz osu aprobetxetan dago, ez? Bai, errebesaz botaten da benin, batez berrebes horreaz, edo errebotien, gorputz dana, beso danak aprobetxetan du eta itzeleko abiadura motetza. Laugarren pasa, Johanek. Lehenbiziko joko honetan abortu behar rote ditu badenak. Bai, itxako dira. Bakarra geratzen zaio. Jose! Aire! Boi! Atuia, tranquilo! López! Dos! Dien tartera erki. Mucho! Dale! Ondo aurrera du da El Rio. Boi! Eta eskuma zeman. Buska! Atuia! Ormabikoa sartu eta ez du gero gurutzatu Johanek, aukera ona zuen baina. Sento salean, dale. Olaran. Zazpi terditik barrura. Sento jan. Dale. Este rebote bat, eskumaz orain. Goi, venga. Txak. Mirre. Dos, eh? Ah, dos. Tu! Mierda. Aire, aire! Eta tanto. Bien tartean, bibiltzen artean hilda pilota hori. Cuidado con el saque, eh? Orain ere eman egin dio. Sorozabalek. Sei egindago ditu. Iñaki Osagoikoetxea, Gabon. Gabon. Gozatzen partidaz? Bai, kanpotik anerraz ikusten da eta disfrutatzen. Zer moduz doaztea? Ikusi zaituztegu aurrez entxaiatzen? Ondo, ja nik uste finalerako preparatibo guztiak inda, pare bat entrenamentu gertzen dira, baina gutxi gora bera danak kompletatuta. Urduritasunik balda edo oraindik ez? Ez, nik uste partido nahiko lasai jokatuko etela, nik uste gero ja urduritasun gaiokiko etela partidua bukautakoa, baina partidua jokatzeko ez. Inguruan jendeak zer esaten dizu? Bueno, disfrutatzia, ez? Zaiatzen nahi naiz azkenengo urte honetan disfrutatzen, kostatzen nahi ze, baina nik uste azkenengo partidua disfrutatuko etela. Gaurko partidaren inguruan galdetu nahi nizuke amaitzeko, ze itxura hartzen diozu? Bueno, nik uste Imanolek eta Johanek igual partidua behen alde badaukatela zerbait dominatuta, baina guen ikan jokatu berra do, eta bigarren zeta diferenti aldu izan, baina momentuz behen alde gustatzen zait. Eskerrik asko, Iñaki. Bale, zuri.
Iñaki Goikoetxea, makina bat partida garrantzitsu jokatu ditu. Kirol ibilbide luze eta emankor horretan azkena geratzen zaio. Eta, bueno, azkena beti da berezia, baina Gernikan 2000 lagunen aurrean. Venga, Johan! Lekerika Gernikarra bizkartzain duela. Tu, tu, tu! Erkiagaren kontra adiskide mina, baina elkarri ozkagitera irtengo dira. Eta Ibar Luzea gaztea osagai guztiak ditu. Hiru bizkaitar eta Goiko. Goikoren azken partidan. Si no. Bien, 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 los dos, eh? Atzera del Riok. Aide! Pasa! Buska! Jan, buxi no! Kumpa goran, ez zin pilota hori saskian errenditu del Riok. Amalau eta zazpi! Hauz, kampeon, eh? Konzentra. Eta gehiago jokatzen ari dira. Bikote gisa, eskutu dut funtzionatzen. Bai, konpenetraute da utz gitxia haitzen, eta hor da ez, diferentzisie marka gaiugu. Joharen sakea. Sokoan oso arrutzia. Indarrean Zabalera, erki, erki. Bere burua saldu du, baina gero Johanek abiadura eman dio, eskura etorri zaio olarani, erraza, etzen abiadura horretan pilota menderatzea, baina ongi sartu du, hor duzue. Eta gero dena alde zuela, ez du barkatu, 8:14. Olaranek egin duen laugarrena. Sale! Errebote luzea. Venga, Jan. Aire, tu! Pues si no! Libre! Ez du sartzer egizan, iaia pasadu. López, si no! Baina eutxi, Manolek. Ez doze! Aire! Tu! Solo, solo, solo! Ondo. Ondo sartua. López. Jan! Ska! Solo! Jaso. Seitik Johan. Aire! Ale, ale, ale! Aire! Baztertu dintzaio erreboterako utzi, Jaso. Saietxetik atzera. Tu! Eta hori gora. Ezker Orman gora joan zaio delri hori. 15:8. Askoz gehiago izan dira. Pana joan dira, baina
gosh. Oh my gosh. Hauexek ziren behar bada, txapelketa aurkeztu zutenean jendeak gehien aipatzen zituen bibikoteak. Bai, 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 Johan López az batera igule. Hori da, bai, irugarren bikoterik aipatu behar balitz, Johan López, eta, bueno, emaitzek ala erakutsi dute, eh? Bai. Kampuan geratu dira, baina tanto bakar batez. Hori da, hori da. Eta beste bibikoteak hor izango dira, igandeko finalean. Eta, nio, oso, oso, oso berezia izango da, igandeko hori. Oso berezia. Jendeari dagokionez, jendetzari dagokionez, ba, egunero beteta izaten ari dira hemengo armaiak, eta domekan ere, ba, jendeko kopuru berbera izango da, baina, bai. Denek badakite, azken aldiz, ikusiko dutela goiko, eta zuk lehentxeako aipatu bezala, Ibon, gainera gidoia, ba, bueno, ez dago gidoi egokiagorik idazterik, eh? López tartean izan balitzere, ba, bueno, Bizumaiar eta elkarren aurka, elkarrekin gutxitan, hemen duzu egoiko, elkarren aurka, hainbeste aldizari izan dira, hainbeste partida garrantzitsu da, nura ere oso oso berezia zateken, baina, bueno, Erkiagaren kontra jokatuko du, egungo Izar Nagusiaren kontra, eta lehen esan duguna adiskide minak bai, baina bai kaltzera ez da urtengo, ez hori xa Erkiagak eta Ibarluzeak gidoiari azken bihurritu bat emanaiko diote bukaeran ikustekoa izango da eta Euskal Telebistaren bidez zuzen zuzenean ikusi al izango duzue. Hemen duzue, irudi mansotuetan Lopezen alegina bere urua lurrera botata. Oso maila honean ikusten ari gara Zumaiar atzelaria aurtengo neguko lehiaketan. Bai, gainera Johan oso ondo erun dago ez, veteranisa horretik, edo esan duzu hori taktikok oso oso pelotari kompletu eda Imanol badaki momentu oro zerren bidaben da zerrez, eta gainera bikoti eruten be doitasuna ondixe dauk, jakin pixkate bikoti partidutik urtetan bada partidurek arten, edo peloti aldatu bi bada ba, peloti aldatzen, o sea, oso, oso kompletu eda Imanol, eta final aurrekoen berakutzi ban, bagaitxik galdu ben, baina argi erakutsi ben, Eurepe ba, favorituen artien eguzela txapelketa finalera altzeko. Atera dusakea, Olaranek, bigarren seta jokoan. Solo, solo, venga! Tuya! Formalizua, zeinen ongi neurtu duen. Bai, bai. Bai, ondo leko nien ipini da, peloti gozo-gozo geratu eta ondo markaute. Mia. Iparet politxo. Amarreta laurdenean pumpa, gozo-gozo ondo gurutzatu du. Gozo, Solo estás. Dos. Illa Olaran. Ez du sartzeko modukoa izan. Zazpiter ditik. Aide! Atzera del Rio. Estutu ditu aurkariak. Jasori ere Imanole. Tu! Zer nolako defentsa. Zer nolako baliabide teknikoak. Os! Hemen saietxetik. Ezin pasa. Olaranek. Entra! Goitik bera. Pumpa laster. Ezin, Johanek, bi eta huts. Bai, hor gehatuako esaide, ez botelazter, apur bate erdibien gatuako eta ezin. Zartu. Venga, musu. Apaian. Gauz ahora, Aire sartzeko ez da heldu, eta punpalazter sartzeko. Traketz. Bai, traketz eta behar bada.
pixka bat gorago behar zuen pilota. Oi! Otu ya! Ucho! Pilota zaila sartu du orain. Del Riok. Tento! Errebote ingurutik, Eutsi Lopezek. Saietxetik, ondo, ondo, oso ondo ere, ino. Ederra. Hau, erkia berak sinatzeko modukoa. Hor, bai, bai, bai. Errebese sartu denean, sartu duen nola mugiarazi dituen aurkariak eta... Bai, bai. Markau barik ezein bidea ben, azkenean gugitu. Hori da, hori da, hori da. Ez erregiterako ia denak erne. Bai, bai. Sale! Dentro! Solo! Hormabikoa! Johanen zataukera, eta ez du berkatu. Azte zirrizta, azte txapaganekoa. Bueno, olaran lengua baino asko zere alaia jokatzen, espero genuen, logikoa normala da, baina alaxe ikusten ari gara. Bai, nik lehen ezagoten mogun, ez? Lenguen nipetzen dut, da normal taktiki euken aritzei pilotak endu, bai ala bai. Aldanik pelotak itxean ikutu daitxela aritzek, eta ba, horren egin zan, ba, Jon Ibarruzea karga jokue, eta ba, horretxeaz ibilizin erreke-erre, eta hoxe haitxik adibes ba, ez bane tantu ega maitxu, eta aurrien ez bane ba, alegrisa hori erakutzi, ba, taktiki eurena jarraitzea arre, batez behar. Baina Jonek aritze bezaban beran elkarrezketan, partiduen Jonek oso oso ondora eutzi ban, itzelesko partidu, oin arteko partidu ikonen nahi ban, itzelesko partidu, gaina momento klabie, momento importantietan, eta ba, finalerako be importanti da hori, holako Jon bat ikustie, aritzentzako, ze ba, normalien goikok eta lekepe, ba, antzerako taktiki erungo dabe, ze ja, aritzeri kendu joku, ze aritz oso, oso arriskutzu eda hartzen badu peloti aurreko kuadro horretan. Eta ba, Jon preparaute onbiko daue finalerako, lan handu seitzeko barri dobe. Solo, solo, venga! Libre, Juren, libre! Otra, aide! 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 Tu! Zortzitik, atzera, barruan da! Motxa margeratu zaio eramatearekin konformatu behar lautik Johan ondo moztua hortik ezin da barkatu dena alde zuen lau iru terdian zen jaurti duen erako baus kampeon, venga, seguimos da Johan behondo ez partidu zer izuitzen dabil aukerak eta txarrekin barik lana bian lana, maitxu bian maitxu, eta hon. Johan Sorozaba, bederatzi egindako ditu. Ez da! Ola, ganek ez. Tu, pasa. No se! ¡Tú! Venga, Johan. Bien, bien, bien. Los dos ahora, ¿eh? ¡Anima! Los dos, ¿eh? ¡Y otro, Aide! ¡Aide! ¡Tú! Aide agindu dio, baina... ...ezen izan du errebote... ...eder... ...ikaina benetan, Joka. Bai, bai. Ez bakarrik... ...ona edun... momentu zail baten, baizik eta buruz gain pasau holaran eta eta tanto egin. Hemen Imanoli esan dio sartzeko ezin izan du eta berak gain ditu du holaran. Zoragarria benetan. Bai da, ikusiko gu eurrengo urtietan. Ja bada, hortxe da Johan maia goren nien, igezbe final aurreko egalduan Del Riok eta berak. Eta urten behorre gonda, tanto bai txikampuen, eta erakusten da, bera behor dauela. Eta ba, aritzeri barandika eta guzti hauei, berri moteko, prez dauela. Hori da, bai, iaz, Del Riok, galdu zuen final aurrekoa, bai. Sale! Lehen aldiz jokatu duena, anaia izan da. Bai, hori da. Eta, abe, horri bilikoa,
Bai, emango du zer esana, datozen urte. Mia, no sale. Ikote, aldabenean daukat, Iban Salas, Imano Lopezen entrenatzailea, Iban, Gabon. Gabon. Zer moduz ari da, Imanol? Bueno, ondo ikusten diot, ze aturri da estatu batutatik, eta, bueno, gazkinez eta, bueno, trote harra daka, baino, ondo ibiltzari da, ondo. Aurten bereziki fin ikusten dugu, ondo entrenatuta? Ba, ai, zazpi abete darabagu hor lana egiten dugu hor Donostin, nire zentruan hor trinketen ibaetan, eta etortzen da, bueno, bi astero, eta lantzen dugu, zea, bueno, gauzazko indarra, gero ekilibrioa, estabilizioa, eta gauz askok ondo ibiltzeko beha, ez gantxan. Eta emaitza izaten ari da, ez daude finalean, baina oso txapelketa ona egin dute. Bai, darama, udara guzti oso ondo, bakarrik galdu indu semifinala, tantu batetatik, oseak, azkenian, bueno, hemen izan zan semifinala, finala bate bezalakua, oseak, harra. Kantxetatik kanpo zer moduzko da, Imanol? Ba, pertsona harra, oso... pertsona lasaia da, nentzako, bueno, gu, biok jolastu egin dugu Miamin, nik ere pelotaria izan naiz ez ezta puntan, eta bueno, elkarren oso ondo, bueno, dakagu erlazio horregatik. Ba, ezkerrik asko, Iban, eta eutxi erlazio horri. Bai, ezkerrik asko. Libre! Prestatzaile izateko kirola ezagutzea abantaila izango da, noski? Bai, epa. Ara. Enkanto, da? Horkatilla bihurritu, ez da gizatzen. Bai, bueno, bai. Bueno, bueno, ea hemen ikusten dugun. Ez pilotak jo du. Hanka puntan, bai. Pilotak jo du. Hari, Asa zaka, puto. Bai, hor, minberi eda hori. Bai, oinetakoa egin batean bada, babestxoa, baina... Ondo da, bueno, mondo. Bai, hor, errepikapenetan oso argi ikusten zen guk. Hemendik daukagun... Zino! Sale, se abre! Venga, dentro! Ikus mirarekin... Libre, takiro! Mucho! Ez diogu, tankerarik eman lehenbiziko momentua, baina bai, hor, errepikapenetan garbi ikusi dugu. Sale! Sua! Aire! Olaran! Goxo! Ez du bat ere asmatu. Atzera Johanek. Tuia! Dos! Orain, sartu izan balu. Dena alde, baina utz egin du. Ez du saskiratzen asmatu. Ni arriztarra. Lehen da biziko jokoa. Hori egirabazi dute, beltzak doaz orain aurretik, 6-4. Bai, leko nien duki dau. Katxinik esango da modun bokadillo, hausiako. Hori da, bai, ja, zer egin pentsatzen ari zen. Eta ogitartekoa, jausi egin zaio. Erki bildua. Txaparen gainean, goxo, hiltzera. Otore Imanol, 5-6. Ze sentsazio ematuen duen Imanolek, dena dakiela, sentsazioa, dena dakien sentsazioa transmititzen du. Igul ezal kusioatenik pelotari kompletuen eta ikuda, bai aurrik eta aurrela dixek eta hartzera dixek hartute, oso kompletu, defentzan inkreibli, atakien bebai, errebesa muteretzu, baina urte askotan, beran nahi baina egin izen dugu errebesaz, beran nahi dauen lekure pelotiko eta tagero irabazle haundixe, momento kritikutan azten dana, bikotia ibe esan biako zenak esatetzana, eta emon biako zenan nimuek ematetzana, eta erakutu itxen dugu eta transmitidu itxen dugu kantxan momentu ero zentzazin hori. Leia kortasun gorena. Zuto ze? Eta gero mutila ere. Atrás. Alako xea. Bien! Sekulako... Zuto ze? Zurkaitza. Eta... Boi!
zer nolako maila erakusten ari den aurten ere. Lehendabiziko edizioa garrapatu zuen ustekabean, bueno, deno garrapatu gintuen ustekabean, baina Imanol era ere bai, eta etzegoen sasoian, etzegoen puntuan, eta bere maila oso behetik aritu zen, baina erora ari da arrastoa uzten lehiak eta honetan ere. Bero, hau oso oso polita izan da. Olaranen erremate hau. Hemen txuzu, Ormabikora heldu. Eta berak beste Ormabiko bat, hemen bebetik. Labur, labur. Aire! Oi! Eutxi del Río. Tu! Barrura. Venga, Julen! Eldu eginda Julen. Del Río. Ahí los dos. Ahí. Vale. Cáceres. Dentro. Los dos. López. ¡No! ¡Ska! Los dos. La burguera tu se yo, baina heldu da eta Ormabiko. Arestian aipatu duguna berretsi nahi izan du tanto honekin, dena zekian. Bai. Larri iritsi da, baina begira zer egin duen. Ja. Zazpina! José. Más tranquilo. López. Aire, aire, Shaku. Va, tranquilo. Libre, Julen. José. Aire. Tú. Barrura. Zeinen ondo. Zeinen ondo. Zabalera bidean jarri du Olaran. El río oso atzean zegoen, eta zinobeko egindu erremate hau Johanek bien tartera. Guztira egindakoak, batez beste amart. Nahiko lasai dagoela, ez da, Aritzala Alda? Bai, momentuz lasai, ondik asko faltada, beste izize azte bete, gauz asko buruti pasako diz, baina, bueno, momentuz lasai. Aurreko entxeguetan, ez zegoen broma handirik, eh? Ez, oinez ja partiduk, hazi, finala burunduku, ja laster pelota aukerak eta horre buelta batzuk amaten buruen, eta ja finali inpetzetan. Aste honetan zerbait berezirik egingo alduzu egunotan? Hori, azte azken nien betzo dela pelota aukeraketie, ba, bueno, oin ba, joneaz, ba, behar ba, hein, erabaki ze taktik euki, eta gero, ba, beste zaioren bat igulsa hartuko dugu finala aurretik, baina zer bere zirik ez. Izpazte ringuruan, zer esaten dizute? Ba,
preparatuko ondo. Final erdezin, ba, bizkate akatzak eta eukino bazen, eta bueno, ba, finaline zentretako eta animo asko. Sarrera guztiak berehala agortu ziren, beraz, giro ona izango dugu, zuek maila ematea faltadarik, hori ere badare, antzukizuna. Bai, antzukizune, ipiztarren be, sale asko daure, nik itxe pepillo bat indabez, animetan daz, bada bizkauzak antolatzen, orduan ba hori erantzukizune bai, azikia, finalin bintzen, gitxienez, papelo nahi txendogun. Eskerrik asko, Aritz, igander arte. Bale, eskerrik asko. Aritz Erkiaga oraindik urrun xamarri ikusten du, baina jota aukerak eta ere egizatzen da, finalaren atarian, eta baina tira, eguneroko dinamikarik ez du aldatuko, eh? Es. Lekariak eta patata tortillaian, eta bendi bueltaren bat, eta bai, beti, Aritz beti zen da rutina markau egu, oso gauza simpliek beti guztau izanako, eta haintxe biliko da izpazter bueltan, asko estutu barik, kontzentretan eta tranquil. Bat ez beste lau pilota galdu ditu orain arteko partidetan Lopezek, gaur alerik ez du galdu. Eta eginak bost. Eskura ez du asmatu Olaranek. Gero defentsan bikain. Aire, Jan! Arriba! Jan. Aire! Ondo, no, Johan, sale! Ondo, Johan. Eta tanto. Irureun eta zortzi pilotaka da, berrogeita amairu minutu terdi partidak. Igarren joko hau ere. Venga! Ondo bideratzen ari dira horiak. Bai, bai, asko be kopenetraua daz, joko zerixu itxen, utzkitxia, eta ba, zet honetan be atzetik azeidi, abantaitxuaz besti, baina buelti moten datuz. Eldu eginda, baina ezin. Olaranen errematea horretara oso oso behartuta iritsi da, eta gero eskuineko baia malete valente besaren sare horren 10 unean katigatuta geratu da hemen txeguzue. Epaileak aurrez adierazi du ez duk legezko. Aire! Bien tartera. Ormabiko Olaranek, oraingoan errazago heldu da beste Ormabiko bat, eta sarera, bai, ala, bai, sarean. Ez dago ados Olaran, garaiz heldu nahi, balekoa izan du adierazten ari da. Ez dago ados frantziarra, haueko aurrelaria. Bueno, Olaranekin batera, bueno, Olaranen ari ezin zaio protesta ere deitu edo. Ez behintzat, zakarra, baina. No. Baina tematuta, eh? Bai. Zakarrez, baina Eoskor bai. Bai. Baixo, estar bat? Zer iruditzen, bon. A ber, peloti, sarie, gauza bat, ez da behin, eskuaz ez da usari ikutu, hori mala da, lehen aurreko kasuen Johan eri hori pitotza, eskuaz ikutu da horak, hori ba, txarra da, zire. Baina gero hor, bapur bat bai, itxen daue, behigu lapur bat postura aldaketie, atzen dut dauk esizie, aurrera, da gero ez da behatze da, da gero gota, puru, nahiko dudakue da, baina ja, bueno, gauza txarra bat ikusi di ona moten da, ba, hori da igual. Bai, arrazoi duzu. Epaileen, erabakiak du balio. Eta haiei etzaie balekoa iruditu. Amarreta zortzi beraz. Dos! Illa doa. Jan, ez du sartzerik izan. Ba! Dentro!
Aire! No! Ezin, erki, punpa gora inulen, pilota zaila zen. López! No estoy! Busca, busca, busca! Venga, dentro, suave! Oso ondo. Imanol. Aire! Txula! Txula! Oso aurrean harrapatua zuen López. Jaso hori ere Imanolek. Olaran, berriz ere atzera. Horre ere ez du gainditu. Eta berak bukatu. Eta baina, epaia ibeire da. Eta berak bukatu, ba, eta hori baleko altzen. Hori da, hoxe pentsetan da. Hori baleko altzen, asko behartu du, bai, baina bai, ez du gainetik pasa. Eta Imanolena, bai, baleko iruditu zaie, ea. Errepikapenean baden deus gaitzesgarri. Bai, bueno, oso goian hartu eta behetik jaurti du azkenean honek ere. Bai, hor gainera pixkat izkerreko. Beira. Bueno, irten zaionik ez du ematen, baina jakina oso goian hartu eta beheraino ekarri hori bai. Jose. Garaibatekoek baki. Ez den hori. Zer esango duten, eh? Hori ez du balekoa. Hori ez. Tuia! Tuia atrás, aire! Bede, beti hori joko garbix eta joko zikina. Beti hori zen da, ez, debati hartu eta bota bizkor eta ba, pausu mantenitzen eta aire! Honakuek ikusten da benin beti joko zikine da eta honakuek zaten da ben. Pausoak, denbora eta gero goian hartu dut ere, eurti ez, eta... Gero korkutane alderri batetik gero bestera pasetzie, ustabe bultau alderri barbikera, horre gauzak, ba, berez, lehengo legitan edo esan aldogu, ez iona. Bikote, eta orain Gernikako arnaza, Gernikako bihotza ezagutu behar dugu, izan ere berak dauzka hemengo birikarik onenak, Unai Narbarte Gabon. Bueno, Gabon, hemen gauz, disfrutatzen apur bat partidu ba berezio negaz. Igual esteko aiz beste zirrara final hasta belako jokoan, baina, bueno, sasoi betien pelotarizek, da beste baina astelenez, beteta hau, da posik. Eta beste astelen batez, zeu zara hemen giroa jartzen, nagusi. Bai, hemen gabiz, ja bukatzen, aurtongo Euskola Bel Winter Series. Behatzi garrena, ja, behatzi tamabi, eta geratzeak Donbekako finala, da posik. 15. jardunaldia oraindik ez zaizu ahotsika urratu beintzat. Bueno, hor gabiz, ez doaietariko bat da bentzeta botza mantentzen dut eta suertez, ba, hemen egurremoteko prest beste urte batez. Ea Unai, zure garrasi horietako batekin utziko zaitugu. Hori, eskerrik asko. Korta! Unai Narbarte. Biologoa ofizioz. Aire! Baina ez bataduna, botaduna, esaten duela. Eta hor mauka motzekin ikusi duzue. Galtza laburrekin ere noiz nahi etorri hoi da. Eta txankletekin, negu minean. Ez du hotz bildurrik izaten. Baina energizia asko transmititen dau. Bai. Etengabe goten da jentia animetan, partidu eriten, ez, etxel eskola nahitxiko. Eta sekulako doaia du frontoia pixka bati isintzen bada, berak pizten duelako. Baina, hake pedir. Humore eta sasoi da errekomotikoa. Beno, ba, hemen berriz ere protestan olaran, eta... Ere bonu komisen lan, Zaldute berrikuspenik eskatu, bai. Oraingoan bai. Ea, berak barruan izan dela dio. Kasi do. Bai. Nik esan behar banu, barruan izan. Bai. Iri ala iruditzen zait. Eta... Ikuspegi hau bera, ikuspuntu hau bera izango dute. Ebatzi behar duten epaileek ere. Hortxe duzue, luparekin gerturatuta, eta arruan ikustatu. Horriak gorizko joan handi horriak. Epaileek eurek ere, barruan ikusi dute. Horixe da, bai, hor joan dira. Eta olaranek bi eskue jaso ditu.
epaileekin. Olgetan benetan. Apaian, venga! Amarreta amabi. Pagoran ederki, zubira, ez, bai, pasatu du baina, ondo, del Río. Jan, Jan! Atzera, Johanek errebote ona, olaranena. Dentro, aire, venga arriba. Aire, aire! Dos, boia! Zaila zuen, goxo-goxo, erki, ederki, Julen del Río. Aurrelariak berak, olaranek, agindu dio moztak. Eta eskuin horretan gatza hundia dago, baina hor jartzera eta ezker horman hiltzera. Jarri du pilota hemen txeguzu, erki. Bai. Doktore bukatua, bi egindako ditu. Lehen bizikoa txitsak, edo txula izan da. Bigarren hau goxo-goxo txapagainia bildua. Venga, los dos! Erki kendutakoa. Zino! Vale! Ucho! Seta berdintzeko aukera haute. Dos! Akiro libre! Buskaian! Zino! Venga! Voy! López! Dentro. Sale. Voy. Dentro arriba. Aquí no libre, libre. Aire, si no. Mucho libre. Voy, voy. Venga, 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 tienes, tienes, tienes. Ara. Aurreratu egin da hemen del Río. Erasora joan da itxu-itxuan sartu izan balu dendena alde, baina hemen txeguzue. Bai, palo jo daue eskuden ondo junta aurrera leko nien hartzera, baina palo jo daue usta ixe jota kanpora. Hor txeguzue, usta iaio eta kanpora, bai. Ez dio, razia undirik egin egurro txorrek. Atzera. Bai, bai. Aire! Mucho. Ormabikoa zeinen dotore. Oso, oso, oso polita. Eta motivatuta jokatzen ari da, eh? Bai. Bai, bauke gogu erakusteko bere balitzuk eta hor, hau da, bere hor oso oso teknikoki. Horrako gauzak itxen oso abieda. Aire, sino aire! Aire del Río. Bal! Barruan izan da, Johanen sino. Errebotea. Atzera gasteiztarrak. Jan, sinu! No, no! Libre! José! Erki, Julen. Los dos! Pues sinu! Ormabikoa. Oh, Ikuskarri. Kampo, ez kampoa. Kampoa nizan alda. Bai, apite du. Berriko jarriko eskatuko du. Nik zuzenine ona betxan du azte baina. Neuri ala iruditu zait baina. Ez dakiz ba. Bueno, behin behineko emaitza amairuna, baina ez dakigu epaileek beraien ebazpena berretsiko duten. Hemen,
Hau, ona. Bai. Bestian oso antzeko. Bai. Eta erremate horrek bai. Hau oraindik ere garbiago iruditzen zaio. Bai. Milimetro batzuk barrurago aurrekoa baino. Bai. Hortxe dituzu epaileak. Geure irudi berbera ikusten eta ni pentsatzen dut epailei berez gustatuko zaiela arrazoi genian erakustea, baina bixetan nik uste azkenengo bi hauetan errakuntza txiki bat izan dutela. Duda, ez da, eh? Aurrekoak nik uste. Erabak isek entzeko. Nik barruan ikusten dut? Bai, neku bai. Nik garbi ikusten dut. Milimetroen kontua da, baina nik barruan ikusten dut, baina... Ja, goruzko joeran da horre errexia zuzian parin, ja. Ba, txartzat, eh? Ba, txartzat eman dute. Eta aurreko epaileak eutxina izan dio, hor ikusi dugu. Nik ez da gizzer, behar bada egurrotxo entzun duela edo... Ja. Zingo dugu ez dakit. Beno ba, 14 eta 12 behar du. Ez 14 eta 13 noski edo. Bento, Jan! Ez? Amairuna. Amairuna? Bai, hori da, bai, hori da. Amairuna, bai. Amairu eta 12 aurretik ziren. Eta... Sale! Hemengo markagailuan gaizki jarrita daukate, eta horrek sekulako zalantzak eragin ditzake noski. Haire, pestabe. Ba, ez, 14 eta 13, eh? Orain 14 eta 13. Beharko luke. Eta 14 jarrita daukate. Eta orain doa Zigor Etxebarria epailei esatera. Buska, eh? Arroin da zahalatzeko, bai, etxe dabil. Eta bai, epaileek esan diete, itxaron. Hau etzagok eta ondo, armaik amabi, hori gairu, orain bai. Amalau eta amairu aurretik, hirugarren postua eskuratzeko, tanto bakarraren faltan, Johan eta Lopez. Jose! Jose! Kayan, aire! Arriba! Aire! Uska! Imanol! Aire! Eta gainditu du edo asko behartu behintzat Olaran 2023-2024 demoraldiko neguko lehiaketan hirugarren postua beraz Joharentzat eta Lopezentzat eta aurretik egindagoagatik alazegokien eta gaurre merezi izan dut. Bai, nagusi zendi. Bigarren zeta honetan bastutu itzi Olaranek eta Jurenek, baina esanen bida partida oso hartute eurek izin dela nagusi edo da dibarik. Lehen da biziko jokoan askoz gehiago jokatu dute, bigarren honetan estu ziren gauzak, eta pare bat jokaldi zalantzazko ere bai. Batean beraien erabakia zuzendu egin dute epaileek, bigarnean eutxi egin diote. Eta honenbestez, pilloko eta huts irabazirik, orain armaietarantz abiatu dira. Lau pilotariak ohiko ibilbidea egingo dute. Jendartetik pasatu. Eta... Igo gailurantz. Igote erra osatu dute Johanek eta Lopezek. Aurtengo neguko lehiaketari asko eman diote.
finalaren saririk ez zuten izan, baina erakutsi dute zer nolako maila duten, norantzadoan gazteak eta goian dagoela atzelari veteranoa. Bai, bai, maila ona, final aurreku be, ba, itzelesko joatu ben, tanto ba, itxik geratu ziren finaletik kanpora, baina, baina ondo, zer iso, jokatu bidan modun, konpenetraute oso, gainera, eta, eta ba, erakutsi da behar, bisepe ondinok, nahi mandole maila ondixin dagoela, eta ondinok pelotan asko enbidala, ba, nahi botzazu kontraein, eta ba Johanek ba etorkizunen hortxe dauela, pare bat hiru gauza limau eskero eta pur bat ba hori esperientzik eta ba hor maila goren horretan partidu jokatzik emoten zule, horretxek eukik eskero ba dauela ba aritz izarra hondixai kontra itxeko bertan. 15 eta 13 nagusitu dira Johan eta López. Eta igo gailuran zabiatuak izango dira honezkero. Hor duzue, Johanek hartu duen pilotaka da, guk hemendik daukagun ikuspuntuarekin ez dugu ikusi, baina gero errepikapenean garbi-garbi agertu da, ara, Antion aldekoa gure lankidea. Ama boste eta ama iru irabazi dute bigarren jokoan ere. Piskanaka, piskanaka, ari dira armaileak usten, jendea badoa etxerantz, eta badakizue, azken partida, final handia geratzen zaiola urtengo neguko lehiaketari. Igande eguerdian izango da, zuzen zuzenean emango du Euskal Telebistaren lehen kateak, kate nagusiak Goikoetxea eta Lekerika batetik, Erkiaga eta Ibarluzea bestetik. Eta ea, abiatu aldira igo gailurantz pilotariak. Orain arte tanto sorta polita zuen egina Johanek partidako, baina gaur batez bestekoak ondu egin ditu, eh? Bai, bai. Aurretik 10 uste dut zituela partidako eginak, eta gaur 16 egindako izan ditu. Bai, bai, partido oso oso nahi dau Johanek, eh? Tanto asko egin eta tanto gitxi galdu, eta partido oso zerixue, ondo jokatute, eta ba, igule partiduko ba, honena bera izango, zala esango nean. Bueno, ba, hainbat pilotaka da errepikatuta ikusten ari gara, hemen Lopezen dudako ura, esate baterako, asko behartu dute, nolabait sartu goi-goian eta gero bebetik jaurti du. Hemen epailei begira, Olaran eta Del Rio aurreko epailearekin solasean ari da orain. Final aurreko unbe eukiban horre bere momentu, gaina momentu oso importantien, Iruna hori esela desenpateko setorretan Lekeren errebes bat ba, zabale dutzun zan, eta esan argi geratu barruen edo kanpun izizala, da, ba, berak epetzete banan kontra ordun pitautzen, gaur konetan bebai, hortik epizka penatuton, ba, baina, bueno, posi gombi daue emonda ben maiaz, zelako erakustal dixi emonda ben txapi. Ea zer dioten, irabazle, igo gailo bando azelan. Pero bueno, así es el deporte, ¿no? Sí, sí. Menos errores, más fácil para ganar. Sí, siempre. La próxima.
Gutxiago eginda, irabazteko bidea beti errazagoa, beti lauagoa. Eta, bueno, horretan behin eta berriz aritu zaio Johani. Lehen Johanek kamisetak enduduenean ikusi duzu, txaleko pikik teltz bazera mala, bueno, pilotari denak ari dira mikroarekin jokatzen, mikroaren euskarria da txaleko txiki hori, eta horri eskerren zuten ditugu aldagele igogailuan ere elkarri esaten dizkiotenak. Aurrera ane irabazleekin. Hemen txaude eta txalo artean jaso dituzte, Imanol, zoriona gaurko garaipenagatik. Eskerrik asko, eskerrik asko. Partida txukuna jokatu duzue. Bueno, egin dugu ahal izan deguna, ni pentsatzen dute saltxa pixkate jarri diogula, bueno, tantu polit batzuk ikusi ditugu, polemika ere egon da, eta bueno, hortxe, bukatu dugu eta irabazten gainera. Johan, hoy si has jugado un muy buen partido. Sí, hemos jugado un buen partido con Imanol, con una pelota un poco muerta para poner la presión a Juren atrás y hemos ganado, es el principal. Al final os habéis conformado con el tercer puesto, al menos estáis dentro del podium. Sí, eso es una buena cosa, pero no es el partido que queríamos jugar cuando hemos empezado el campeonato, es el de la semana que viene, pero así es, hemos acabado con una victoria y es importante. Imanol, bikote honek asko eman dio aurtengo Interseriesari. Bueno, a ver, azken finean Johanekin jokatzea plazera bat izan da, horrelako gaztere batekin edo, bueno, potentzial horrekin ikustea, ba, nahi asko gustatu izan zait, elkarrekin asko ikasi dugu, eta bueno, ere bai, naiz eta finalera ez iritsi, hori gain nahi genuen hasieratik ezin izan da izan, baina asko ikasi dugu elkarrekin. Johani, loreak bota dizkiozu, baina zeuri ere gure adituek loreak bota dizkizute, izan ere esan du Txibonek asko jokatu behar dela Ibon Aldazabalek, oraindik ere López irabazteko. Bueno, nik aldetena egiten dut kantxan, egia esan, bueno, zurgo gor bat naiz kantxan, ez ditut ja gauzak lehen obezela egiten, baina hortxe nago eta nahi duena ba, horri irabaz dezala. Johan, ¿qué valoración haces del campeonato? Que es un campeonato muy bueno, que estoy muy contento de jugar con Imanol, es un placer. Ha intentado de enseñarme muchas cosas y es un placer siempre aprender y espero continuar a trabajar como estoy y a ganar títulos en el futuro. Por último, Johan, ¿cómo ves el partido del domingo, la final? Que lo veo que muy complicado para los dos equipos, pero si tengo que decir un equipo, voy con Goiko. ¿Eta zuk, ze pronostiko duzu, igandera begira? Bueno, nik pronostikoa ez den nahi esan, ez? Azken finean biak dira oso pareja importanteak, biak oso bikote, ba, bueno, kantxan asko pasan izan ditugunak elkarrekin, eta honenak irabaz dezala, seguraski oso partido interesgarri bat izango da, eta espektakulua seguro izango da. Ba, mila esker bikote egin duzuen lanagatik eta eman diguzunagatik, mila esker. Eskerrik asko, Ane. Yes. Eskerrik asko Johan Sorozabal eta Imanol López. Johanentzat ederra izango da Lópezekin, Goikoetxearekin, Lekerikarekin, Erkiagarekin, Ibarluzearekin podiuneko argazki horretan, betirako geratuko den argazki horretan agertzea. Bai, horixe. Beno, tantorik onenaren bilagoaz izan da non hautatu, gure aburuz, hauxe izan da partida honek eman duen tantorik onena. Lehen da biziko jokoan zihar duten Johanek atera du sakea. Del Riok eskuma zerantzun dio goitik bera. Ondo Johan kumpagoran atzera. Errebote ona Olaranek kumpalaster pilota zaila sartu du Lópezek. Atzera Janek. Errebotea Imanolentzat. Zera Olaranek. Barrura Lópezek. Pumpagoran sartu Del Riok atzeratu. Eutxi. Johanek. Olaran. Tanto gogorra izan da. Jaso Imanolek. Hemen ahok esan dio Del Riok. Olaranek berriz ere atzeratu. Erabat menperatu duten tantoa izan da, baina kosta gintzaile bukatzea, eta bukaera hori xa, txitsak dotorea tantoa
hasi eta buka dotore jokatutakoa izan. Bai, horixe, bai. Horixe, partida honetako tantorik onena gure aburuz. Txintxakean erabaki duena Julen del Rio Gasteiztarrak eta partidak utzi dizkigun estatistikekin emango diogu amaiera gaurko emankizunari. Johanek 16 egin eta 6 galdu. Egindako asko izan ditu horietatik 6 atzean. Eta beste 3 sakez egindako bi ere bai. Eta pasak agortu gabe iritsi da azkenean partidaren bukaerara. Olaranek honek ere egindakoak dezente izan ditu. 12 galduak 3. Egin askoz gehiago galdu baino eta piparetaz egindakoak 7. Asko. Moztuta 3. Lengoan nikuste jo ere ez zituela egin hainbeste. Erreston egindako tanto bat ere izan du. Paueko aurrelariak. Lopezek 6 egin eta Alerik galdu ez. Berak erabakitako 6 tantoak denak aldeko izan ditu. 100-100. Moztuta egin ditu 2. Atzean beste 2. Eta bi paretaz egindako bat ere bai. Eta azkenik Julen del Rio. Eginak 2, batez bestekotik urruti xamar geratu da gaur. Galduak 5 izan ditu. Dejada segindu bat. Txitsak ez bestea. Gure aguruz, tantorik oberena izan den hori bukatzeko. Eta orain bai, orain bestez gaurkoari amaiera emango diogu. Gogoratu jaun andreok, datorren igande eguerdian izango duzuela urtengo neguko lehiaketaren final handia Gernikako jaialai pilotalekutik. Goikoetxea eta Lekerika Erkiagaren eta Ibarluzearen aurka, baina hurrengo itzordua pilotazaleontzat datorren ostiral gauekoa. Altsasuko Burunda pilotalekuan izango gara, Jakak eta Mari Ezkurrenak jokatuko dute Ezkurdiaren eta Tolosaren aurka. Eta gero larun batean hil edo bizikoa Etxeberria eta Zabaleta eta Artola eta Imatzentzat bigarren posturako. Labriten lehertzear izango da ura ere eta igandekoa ere erabakigarria izango da. Laso eta Aranguren batetik, Elordi eta Rezusta bestetik playoffetan sartzeko. Besterik ez, eskerrik asko. Pasa gabon. Gabon pasa.